Arratsaldeon, ongi entzuten da, ezta? Bai. Ongi etorri atxaldeko gaurko azken zati honetara, azken saio honetara. Beraz, mai ingurua dugu, lidergo pedagogikoa aztergai. Hori izango dugu atxaldeko gaia, hiru hizlari gonbidatu hauekin. Eta beraz, gaia lidergoa izango da. Lidergoa bolo-bolo dabil azken hezkuntza munduan, azken urtetan, eta horregaitik gain zuzen ingurua bolo-bolo dabilako. Eta zergatik bolo-bolo, ez dakit auskalo, faktore asko dengo dira, oin ikusiko ditugu batzuk. Liberalismoa, neo, zar eta tarteko, baina inpresioa dugu, esango nuke, ez dakite, roboten aroa gainera datorkigula edolako zerbait eta zoramen kolektibo horren erdian askok esaten dute, uste dute kultura aldaketa sakona behar duela lan munduak, kultura aldaketa sakona behar duela eskola munduak, eta beraz zabaltzen da galdera ea aldaketa horiek nork behar dituen pentsatu, aldaketa beharra nork lideratu behar du, liderak nortzuk dira ez, nork behar duen aldaketa hori diseinatu, eta gero baita ere, pixka bat aldaketaren izuaren mezua edo ilusioaren mezua, segun ikuspegia, nork behar duen edatu, ezarri, ikastetxetan, eta bar. Beraz, mai inguru honetan, erantzun batzuk aurkitzen ditugun, ez dakite lidergoaren gai horren bueltan. Eta beraz formatua izango da lehenengo zatian, lehenengo orduan edo, beraz hiru aurkezpen entzungo ditugu. Eta ondoren, pixkat eztabaida zabalduko da, aurretik ikusi dugunaren harira. Beraz, aurkezpenak emango ditugu ordena honetan. Lehenengo aurkezpena Iñaki Ruiz Estornelek emango du. Berritze egunetik dator, gorputz hezkuntza irakaslea izandakoa lehenengo hezkuntzan. Eta lidergo pedagogikoko arduraduna, beraz, errelevantea, gaurko mai inguru honetako, eta kalitatea hezkuntzan deitzen den koordinatzailea baita. Kidea, koordinatzaile kide. Lidergo pedagogikoko kide, bai. Ados, bai. Amargea eta... Barka. Beraz, aipatuko izkizuet hiruren izenak eta ondotik pasako gara. Bigarrena Maitane Nerekan Umaran izango da. Filosofia irakaslea bigarren hezkuntzan, Bizkaiko ikastetxe batean, eta ikasketa buru ere une honetan, eta Agora Filosofia Elkarteko kide. Eta hirugarren aurkezpena Gorka Etxebarria Doinasek emango du, historia doktore, historia irakaslea bigarren hezkuntzan, eta musika irakasle ere izandakoa, aurretik ikusi dugun bezala, eta hezkuntzarteako kide baita ere. Eta beraz, hitza emango diot Iñakiri, lehenengo aurkezpena. Oso, eskerrik asko, arratsaldeon guztioi, eskerrik asko, aukera hau emateagatik, eta berez izan da pixka bat ez da izan hain sinplea, gure koordinatzailea dena Naiturbe dela filosofiako irakaslea, bera jaso zuen gonbitea berak ezin zuen etorri, orduan santzidanea animatzen nintzen, printzipioz baietza eta gustora honea hemen egoteagatik. Nik ez dut ekarri aurkezpenik, nik egingo dut pixka bat azalpena zer egiten dugun, nola egiten dugun lan, nola sortu zen gure taldea, berritzegunean hasi nintzen berritzegune nagusi zaharrean, hau da gari batean Bilbon zegoen berritzegune horretan, eta ni iritsi nintzen nire ikastetxeko, 18 urte egon da gero, azkenengo 15 kalitate arduradun bezala,
sarea eramaten zuten, akutzi egiten zuten, eta ikuskaritzara pasatzen ziren, eta aukera eman zidaten nahi koordinatzaile bezala jartzeko. Sartu nintzen modu horretan, birrantolak eta etorri zen hortikan urte batzuetara, eta elkartu gintuzten da noi lidergo, deitzen den izen, lehen komentatu dizut izen ponpoxo horrekin, lidergo pedagogikoa eta hezkuntzara aldaketaren arloan. Hor bertaratu ginenak, izan ginen pixkate hola hildo ezberdinetatik etorritakoak, hasiera batean geunden lau pertsona, Ana Iturbe koordinatzailea dana, baina bere garaien Begoña Otxoa Izpuru, Zarauzko Berritzegoneko zuzendaria, eta hemen Ibarriko zuzendari izandakoa ere hori izan zen lehenengo eduki genuna koordinatzaile bezala, Aitor Santxo eta Labok. Gaur egun 10 pertsona gea, horien artean Erlantz nire lankidea etorri da nerekin, 10 pertsona erkidego osorako, eta gure lana hola bi hitzetan esan da alde batetikan zuzendaritza berriei, etorriko diren zuzendari berriei errege dekretuaren araberako formazioak sortzea eta ematea, eta era berean etengabeko ibilbide bat egitea zuzendaritzan parteideak diren pertsonentzako. Hau da, alde batetik behar dute gaur egun 120 ordu egin eta modu estrukturatu batean jarri daitezen bide horretan, eta gero era berean etengabeko formakuntzak nolakoak izan daitezken. Etengabeko horretan sartu ditugu bai mintegiak, barruan egon dira mintegiak, zuzendarienak, eta ikasketa buruenak. Egin ditugu ere, sartu nahi izan ditugu idazkarientzako eta bestelako formakuntzak, eta aurten dana aldatu da, hurrengo urterako mintegiak beste forma bat hartuko dute, eta pixka gaude egokitzen etorkizun labur horretara etorriko direnak. Esandakoa, adibidez, zuzendariak izango diren hoientzako antolatzen dugun formakuntzatan bloke ezberdinetan egiten dugu. Orain arte egin dugu hasierako bloke bat, nun erakutsi egiten dugu pixkat zer dan zuzendari izatea, pertsonekin lan egitea, nolako harremanak sortzen diren, konplexidade horren inguruan zenolako erramientak egon daitezken horri aurre egiteko. Ondorenen laguntzen diogu zuzendaritza proiektu aurkeztuko duten hoiei, ez direla danak, baina aurkeztuko duten hoiei nola egin daiteken gida bat proposatu genuen orain dela pare bat urte, eta gida horren azalpena egiten dugu, eta era berean ondorenen bukatzen dugu egiten finkatze eta ikastetxea nola antolatu, ze aukerak dauden, eta momentu honetan esan dezakegu dala divergentzia ikuspegi batetik ze aukerak dauzkagun gure ikastetxean pedagogiko eta hezkuntza aldera begira ze erramintak dauzkagun aurrera eramateko gure egunerokoa. Egie da gure ibilbide honetan eduki ditugula gora berak, besteak beste guretzako baliotsuak diren zenbait erreferentek ekarri egiten dituguna, adibidez pertsonen kudeaketa aldera, ez dira hezkuntza mundukoak, adibidez Xabier Marcet bat, Kataluniakoa, baina lidergo humanistiko aldetik eta dator, eta berak esaten duen bezala erakundea handi egiteko, crecer haciendo crecer, deitzen do, pixkat ikuspegi hori nolabait etekina atera nahi izan diogu, eta beti ez dira ongi etorriak batez ere hitzekin kontu handi zibili bar garelako. Ikastetxearen kudeaketa aldetik pertsona garen heinean eta ikuspegi hori eman behar digun heinean gatazkak sortzen dira, nolabait kudeaketa hitza ez dalako batere egokia, baina era berean
pertsonen zainketaren aldetik ere egiten ditugu zenbait ekimen, eta datorren ikasturteari begira planteatu ditugu gatazken kudeaketarako zenbait erraminta. Hori da alde batetikan nolabait eramaten duguna modu nahiko formalean edo, struktura batekin, batez ere kudeatu ezina izango litzakelako 508 ikastetxe publikoi erantzun ematea 10 pertsonen artean, eta 10 gaudenak momentu honetan gure esparruan. Eta guzti hori egiten dugu, gehi aparte, bestelako lanak, besteak beste, komentatu duguna, kalitate hezkuntzan koordinatzailea bada sare bat 26 urte dituna, egin duena ikaragarrizko ibilbide bat, planteatu zanen edo sortu zanen kudeaketa hutsa eta lanbide heziketatik hartutako eredu bat FQM moldatua hezkuntzarako, poliki junda modelo hori nolabait benetan etekina ematen dion ikastetxei eta hezkuntza edo hezitzaile ikuspegi horretatik jungara bide bat bazterrean uzten zenbait erraminta ikusi ditugunak kudeaketa hutsa horretan gelditzen direnak eta bihurtzen gaituztenak nahiko burokratak komila artean, ze konturatzen balin bagara nik uste dut kapazak balin bagara esateko ez, hau esaten ekarriko dute Xabier Martzet esaten duena, sistemak pentsatzen duenan bakarrik sisteman hori da burokrata izatea, pixkat hori alde batera utzita eta benetan zentratzea gure helburua den horretan direla ikasleak. Orduan, ikasle hoiei begira, jungara poliki-poliki etapa ezberdinak egiten eta gainditzen, azkenengoa izan duguna, izan zen orain dela urte batzuk hasi ginen Euskalit dela gobernuko, baina hortxe dagoen erakunde bat, kalidaderako, begira dagoen erakunde horrek atera zuen eredu bat dala kudeaketa aurreratuarena, eta horrek eman zigun ikaragarrizko irtenbidea ordura arte ikastetxeak zertifikatzeko edo auditoriak pasatu bartzirelako. Eta ez zuken inungo zentzurik. Orduan, auditoriak baztertu eta kontrasteetan sartu ginen. Ez dakit zuetako inork ezagutu dituen zer diren kontrasteak. Kontrasteak dira ikastetxearen proiektuari begira egiten diren kanpo hausnarketak, hau da, hezkuntza munduan gabiltzan talde bat jartzen gara mahainguru batean beraiekin batera, aztertu egiten dugu beraien ikastetxearen eta proposatzen dira zenolako onurak edo kanpo begirada bat. Hemen dauzkezue adibidez gurasoekin esaten dezue zenbait atasko dauzkezuela edo klaustroen aldetik gauza batzuk ez direla aurrera juten eta kanpo begirada horretatik proposamenak egiten dira. Orduan horrekin egiten da txosten bat eta horrekin nolabait aurrera dijoazten. Bada garai baten ikuskaria etortzen zen eta esaten zon irakasle hauen kuadernoa. Venga, hau falta zaio, zan nolabaiteko normari begira. Eta gaur egun, barrura begira egiten da. Zer egiten dezuen eta nola hobetu dezakegun gure begiradarekin. Hori ere nolabait ari gara gainditzen, gaur egun, eta gure ezaugarri nagusiena balin bada prozesu bitartez lan egiten dugula, hau da, nolabait ikastetxearen lana egiten dana, ordenatu egiten da, neurri batean pertsonen gainetikan egoteko, hau da, harrera egiten dugu horrela, eta hurrengo ikasturtean gure ikasketa burua ez balin badago, egongo da ikasketa buru horrek badauke aukera ikusteko nola egiten den, idatziz dago, eta berak aportatu ditzazke, esan, egingo dugu horrela, baina nik ideia hauek ditut, eta juten da poliki-poliki garatzen, eta estiloa eguneratzen, ez? Prozesuka lan egiten dugu, baina prozesu horiek nolabait ikaslei begira jarri ditugu, bale? Orain arte, prozesuen artean zeuden kudeaketarako prozesuak, berrikuntzetarako prozesuak beste, ez. Orain zentratu egin behar gara poliki-poliki horretan, eta horrek jarri gaitu beste komila artean dimentsio batean, ez? Eta 26 urtekin begiratuta horrela, begirada batekin ezkerretik eskubira, nola jungaren FQM eta enpresaren
eredu batetik poliki-poliki juten zentratzen ikastetxea erdigunean eta amaieran ikasleen aurrean, ez dela izango amaiera, mendikan aurrera. Baize, gauza bat balin badakogu da, momentuan irekia gaudela, etortzen diren lan modelo edo lan estilo edo lan mota ezberdinei irekia gaude, ea zer aportatzen diguten gure proiektua aurrera eramateko. Sareak baditu aurten esan genuen, stop gelditzen ginela, 75 ikastetxe ginen esan genuen gelditzen zala, esan genien urren urtetik aurrera lan egiteko modua izango zala ikastetxe bakoitzak erronka bat jarri behar duela, hobetze aldera, eta horri begira zentratuko zala bere lana, ikastetxe batzuk zeuden aurkilikolo, baietzez ez, 37 ikastetxe gaude momentu honetan, hausnarketa partekatu bat egin dugu, eta datorren urtean hasiko gara, pixka bide horretan. Hori da pixkate nola baiteko bi alderdi horiek nik azaldu ditzazkedanak, hau da nola baite zelana egiten dugun gure aldetik, berritzegunean lidergo esparrutik, eta gero kalitate hezkuntzan sarearen aldetik. Gure lana bada nola baite bestelako esparruekin irekita eta partekatu egiten ditugu zenbait ekimen. Kurrikulumekoekin azkenengo lana adibidez egin dugu ikastetxeentzako hezkuntza proiektu gida berritu bat edo badakizue orain kurrikulum erabakiak txertatu behar direla hezkuntza proiektuaren barruan, eta orduan horre bile gara ero modun nola zan posible hori egitea kontuan hartuta hezkuntza proiektu bat eta bakarra dela ikastetxe batean, eta kurrikulunak pasa ditugu batzuk, etorkizunean etorriko dira beste batzuk, eta nolako lekua ematen zitzaion. Hori kurrikulunekoekin egon gara, beti kontuan hartuta guz garela adituak kurrikulunean, orduan hor dagoen pixua beraiek hartu zuten, eta beraiek egin dute lanketa eta moldaketa eta dana. Eta esparru ezberdinekin eskatzen digutenean eta juten gara poliki-poliki gure lan egiteko estiloa edo. Badaukagu pare bat gauza oso importanteak gure esparruan. Alde batetikan, gu formakuntza bat edo egiten balin badugu, edo eskaintzen balin bada, ez da eskaintzen bakarrik edukia, eskaintzen da formazio bera, hau da. Gu nola hitz egiten dugun, gu nola antolatzen dugun, gu nola planteatzen ditugun ideiak, hori dana esportagarria bada. Hau da, guk gurekin ikastaro bat egiteak ez du bakarrik esaneko, behitu, hemen esan zuten alako ideiak, idazleak, bestea, ez, gu nola planteatu dugun ere eraman dezakete bertara, adibidez azkenengo mintegietan egin duguna EHUko ikerketa talde batekin, zenolako arazoak ditugu klaustroan aurrera eramateko zenbait ekimen, ikerketa talde batekin zuten nola flujograma bat eta atera zituzten nola aztertu daiteken benetan zein den egoera, baina modu hori guk implementatu genduna ikasketa buru eta zuzendariekin, ikasketa buruak eta zuzendariek eraman dezakete beraien klaustrora. Eta beraiek ere egin dezakete, hau da, gu fokoa jarrita daukagu ikastetxeetan bere osotasunean, beraiek klaustroan eramaten bali badute, aukera badute aplikatzeko. Nolabait, aprobetxagarria hori da gure asmoa, aprobetxagarri izatea dana. Eta gero badaukagu lan egiteko estilo bat. Eta horrekin sortu genuen lidergoko aholkulari estilo liburu bat. Hori urtero errepasatzen dugu, egindako ekimenen artean ze gauzak eraman ditugun aurrean nola egin dugun, eta hori idatzita daukagula urtero mahai gainean jartzen dugu. Eta urtero ebaluatzen da nolabait, esateko, egin dugun honetan estilo aldatu dugu edo gehitu diogu beste hau, eta gure estilo liburua aldatu egiten da. Zertarako da hori? Gure bagara atal bat nolabait urtero fluktuazioak dituna, jendea atortzen zaigu, jendea juten zaigu, eta beraiek ere eduki dezaten marko bat nun mugitzeko
koherentzia batean gurekin, ez derrigor, koherentzia batean gurekin. Eta, bueno, hori da gutxi gora bera, eta esaten dan bezala hola azaletik egiten duguna. Bai? Bueno, ez dakit eskerrik asko esan, konbidatu nautenei, niretzat ez da foro erreza hau, oso itutan nago azken urtetan filosofia saleen foroetan egotea, eta hau ezberdina da, niretzat, eta gainera susmoa dut, orain zuri Iñaki hiri entzun eta gero, eta lehen, seguruenik hemen maitik entzungo dituzuela 3 gauza oso ezberdin. Bai esango dugunean, bai bakoitzak lidergoaren inguruan esan nahi dugun horretan, baina baita ere nondik begiratzen diogun lidergoari, ez? Niretzat hori aberasgarria da, nahiko eroso sentitzen naiz, kontrako iritziak dituen jendearekin, igual getxokoa naiz, eta da poloen herri bat, orduan nahiko eroso sentitu naiz hor, baina komplikatua ere, da. Aipatu nahi dut pixka bat aurkezpenarekin azpimarratzea gehiago nire aurkezpena, uste dudalako espreski, era bat baldintzatuta dagoela, esango dudana naizenetik. Eta momentu honetan justo naizenetik ere. Bat hori, 2. hezkuntzako filosofia irakaslea naizela, baina irakaslea naiz Bizkaiko ikastetxe batean, ez nuke berdin hitz egingo seguro, ez dakit, Baionako liseoko, Etxepare liseoko irakaslea izango banintz, edo Nafarroko irakasle bat, edo beste toki batekoa. Ikastetxe publiko bateko kidea naizela, bai guraso eta bai irakasle bezala, eta oso autokostiente dela hau, osea, bai guraso bai irakasle bezala. Emakumea naizela, uste dut ere asko eragingo duela esango dudan honetan, edo emakume bezala sozializatua izan naizela. 10 urte daramadala gutxi gora bera hezkuntzan, ez daramat 30 eta gian esperientzia batzuk falta zaizkit, ez daramat 2, ere, horre tartean nago, 11 uste dut direla. Eta baita ere, momentu honetan nagoen, ez? Ikastetxe bateko ikasketa burua izatea tokatzen zait, gaur nire lehenengo eguna da berriro ikasketa buru bezala, eta ez da tontakeri bat hau, gaur hitz egiten dut asko, neketik, oso gogorra da azken egun hori zuzendaritza batentzat, hemengo asko seguro ni baino esperientzia gehiago daukazue, jende guztia kontatzen dizu, banoa, zorionta superposik daude luntxo horretan, eta zuzentitzen duzu hor gelditzen zarela, eta bakarrik gelditzen zarela. Orduan, hortik hitz egiten dut, aitortu behar dut, ere, hortik hitz egiten dudala. Ez natorrona lidergotza kontzeptua bera rebentatzera, bere horretan, esentzialki, baina bai gauza askotan nire zalantza eta nire deserosotasuna adieraztera, ez? Orduan, abiatuko naiz, lehen jarri nahi izan dut, berdin du irudia, baina eskekarri nahi duen aldizkaria, bai, abiatuko naizelako aipatuz gauza bat asko gustatuko zaizuena dela hau, bale? Argia, lehenengo aipatuko nuke argia komunikabidea, uste dut hezkuntza herramienta ikaragarria dela, argia komunikabidea, eta rekonozimendu bat egin nahi dut hemendik, beste batzuk ere, baina argia bereziki, eta hezkuntzaren hausnarketarako etxe bat dela. Eta uste dut, hau ez dela tontakeri bat, esfortzu bat egiten dutela zentzu horretan, kasu honetan esfortzua egin dute, elkarrizketa honekin, eta, aurreko astean, nenbilela pizkan nahaztuta nondik abiatu hau, hau etorri zitzaidan eskuetara, eta erabaki nuen hemendik abiatzea, ez? Eta egin nuen, abiatuko dutariketa eginez zabalduz aldizkari hau, eta begiratuz Begoña Pedrosak, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sailburua dena, zenbat aldiz aipatzen duen
lidergo hitza bere elkarrizketan. Eta oso ondo atera zitzaidan, ze azpititularrean ja esaldi nagusia amaitzen da lidergoaren aldarrikapen batekin. Guztira 9 aldiz aipatzen du lidergoa, eta guztietan aipatzen du, edo ia guztietan aurrek arreta dituzidan, irakaslei buruz edo zuzendaritza taldei buruz hitz egiteko. Ez ikaslei buruz, espero nuen ere ikasle liderraren aipamen hori gehiago aurkitzea, baina eskazu honetan asko azpimarratzen du irakasle liderren eta zuzendaritza talde lidergoaren behar hori aipatzen du. Iruditu zitzaidan elkarrizketa irakurtzea oso ariketa interesgarria izan daitekela. Gero aipatuko dut ere, hasi aurretik puntu nagusiekin, ez dudala ona ekarri ere hausnarketa edo ikerketa teoriko handi bat, bai filosofiakoa naiz, eta agian asko hori espero dute, tendentzia asko, dago gure artean gehiegi irakurtzeko, niri asko gustatzen zait irakartzea, baina ez dut egin, ariketa hori, oso bibentziala da, eta oso esan dudan horregatik azpimarratu nahi izan du nire perfila, eta nire egoera momentu honetan, baina bai daude bi marko teoriko oso interesgarri iruditzen zaizkidanak, honi buruz hitz egiteko. Bat da Marcela Lagarde, antropologa feminista mexikarra seguru batek baino gehiago ezagutzen duela, eta berak badauka Claves feministas para liderazgos entrañables obra, eta uste dut hor badaudela gauza interesgarri asko. Hezkuntza eskidetzailearen bidean, eta lidergo patriarkalak ez erreproduzitzeko, etengabe erreproduzitzen ditugu hezkuntzan, etengabe, gauza askotan, forma txikietan, forma handietan, zuzendaritzetan, gela barruan, eta uste dut hor daudela, eta uste dut oso ondo aukeratuta dagoela liderazgos entrañables hori, eta berak egiten duen markoa entrañables ez da pelutxe bat, entrañables da de entraña, eta uste dut oso garrantzitsua dela hori. Eta gero ere Arnold Mindelen Sentados en el Fuego. Hor soziokraziaren inguruko marko teorikoa edo aurkitzen da. Uste dut hemen gauza baliogarri bat da, bere garaian horrelakaben ibili nintzen ni fasilitazioa ikasten, eta uste dut hemen garrantzitsua niretzat dela abiatzea, edo zuei jakinaraztea, niretzat lidergoa rol bat dela. Talde guztietan dagoen rol bat da, ez dagokio pertsona bati, ez doa pertsonarekin, da taldean dagoen rol bat, airean dagoena, eta pertsonak sartu gaitezke rol horretan, edo atera gaitezke rol horretatik. Baina edonor habitatu dezake rol hori, lidergo rola. Da rol bat dagoena hor, talde guztietan daude rol batzuk, teoria honen arabera, ezberdinak, beti dago mediadorearen rola hartzen duen norbait, el rol del terrorista ditzen zaiona da, pizkat datorrena estandaraztea guztia, oso interesgarriak egiten zaizkit, hezkuntzan ikusten ditugu, gure klasetan ikusten ditugu, gure kuadrilletan ikusten ditugu, edo nik ikusten ditut behintzat, igual obsesionatu nintzelako pizka bat honekin, eta lidergoarena da bat, baina ez doa pertsonarekin. Eta uste dut ideia honetatik, ideia hau desmontatzea oso garrantzitsua dela. Ni naiz pertsona horietako bat txikitatik esan didatena eskezu lider bat zara, klaro, eta hori da, emakume batentzat gehiago, gizonentzat ere, egin aldi zuten favorerik txarrena. Porque ez da egia, lehenengo, eta orduan oso arriskutsua da, eta gero ematen dizu dagokizu botere bat, ez dagokizuna, askotan faltsutzen da boterea, gertatzen dira gauza asko hor. Orduan, lidergoa rol bat da, gu sartu gaitezke eta atera gaitezke rol horretatik, eta egin behar dugu horrela, baina behin sartzen garela, rol horretan esertzen garela, esaten du Sentados en el Fuego, onartu behar dugu, rol horretan gaudela. Onartu behar dugu, ez badugu onartzen, gertatu daitezke bi gauza, utxikeria edo boterekeria. Eta pizka bat, feminismoak privilegioen kontuan azaltzen duen berdina. Zuk dituzu, ez da zure errua dituzu.
onartu, dituzula, eta jazta, gero ez egon hor privilegioak ditut, baina dituzu, horrela da, ez? Eta ez badut onartzen, boterekeria egin dezaket honetan berdina. Orduan, hortik abiatuta, uste dut, eta ere hau esan nahi dut, zerrolarena, uste dut gauza bat ekidin behar duguna eskiretza edo pedagogia feministetatik batez ere da, idolatra, ez dakit nola ditzen dan, baina idoloak sortzea, ez? Eta hezkuntzan be bai, eske hau da superona, ez dakiz zertan. Egiten dugu berritze egunetik edo tendentzietatik batzutan, eske hau da superona, hau transmititzen, eta namaten dugu leku guztietara, egiten dugu ikastetxeetan, egiten dugu gizartean, norbait idolatratu, eta akatz bat da, ez? Orduan, hau esan da, pizkat dela marko luzea, baina ulertzeko nondik itzen dudan, pizkat hiru arlotan ikusiko nuke lidergotza. Batez ere itzen dut hirugarrena, eta dela ikastetxeen lidergotza deitzea kostatzen zait, hori azalduko dut gero zergatik, baina zuzendaritza taldeen lan egoeraz eta funtzioez eta hori guztia. Baina ere uste dut beharrezkoa dela aipatzea ikasle lider figura horretan, ez? Eta irakasle lider kontzeptu hori erabiltzen dena. Nik ikasle liderraren kontu honekin, eta errepikatzen dut, ez nator marko teoriko super kontrastatu eta hori, mituen munduan mugitzen naiz hemen guztiek bezala seguruenik, baina nik inoiz ez nuke, ez naiz eroso sentitzen ikasle liderra kontzeptua erabilita. Ez zait iruditzen ikasleari lider kontzeptua da, ikasle liderrak esitu behar ditugu, ez naiz eroso sentitzen. Zergatik? 1000 arrazoi daude horratzean. Uste dut hitz horri naizta esentzian zerbait izan, gero konnotazio batzuk hartu dituela, orain ikasle kontzeptuarekin nahazte arriskutsua dena, 1000 arrazoi, baina ni ez naiz eroso sentitzen horrekin. Erabiliko nuke, autoaskitza, itxaslore filosofiako elkarteko kide batek botazidan behin, ez? Autoaskia euskaraz, autosufizientziaren kontzeptu bezala, eta gehiago erabiliko nuke hori, bai da gauza bat arduratzen nauena gaur egun hezkuntzan, ez? Ikustea ikasle gero eta autoaskitza maila basuagokoak aurkitzen ditudala, edo hori sentitzen dut, naiz eta uste dut beti gizartea ikaslea erabiltzen dudanean berdina erabiltzen ari naiz, bale? Ez direnak gai emozioak gestionatzeko, irakasleekin komunikatzeko, aurten oso digarria egin zait, berriro aukera izan dut gelan gehiago egoteko, pare bat urte eta gero, eta zenbat guraso, zenbat tutore etorri zaizkit, Maitan ikasle hau gaizki sentitu da, zure ikasgaian, ez da usartu esatera, ez du galdetu, suspensuarekin supergaizki pasatu zuen, baina ez dizu esan, eta horrek arduratzen nau, benetan, ikasle bat gai ez izatea, modu autonomoan, joateko, komunikatzeko, orduan, hori, erronka akademikoak antolatzeko, ere geroz eta gehiago luzatzen da, irakasleen agendatze behar hori, ez? Oraindik nola antolatu zure lana konpatibilizatzeko beste ikasgaiekin, bizitzarekin, daukasunarekin, ez dakit, ere ez gaindituak onartzeko hemen psikologismoaz, ez? Hitz egiten da, baina eske kriston kuadro psikologikoa dauka eta gainera suspensuek eragiten diot, ez dakit, arduratzen hau, ondo pasatzeko ere, bilatzeko, ez, denok aspertu gara klasean, eta aurkitu dugu elementu bat, agenda bat pasatzen ginen elkarri eta idazten genituen tontakeriak, ez dakit gestionatzeko klaseko asperdura hori. Orduan, eta asko, ezait bat ere gustatzen ere, bizikidetza arloan, hori filosofiakoa naizen, ez asko bideratzen gaituzte bizikidetza arlora, egon naizelako, lider positibo, negatibo, kontzeptua, ikor erabiliko nuke, ez ikasle hau, autoaskia da, hau da autosuficientea da, esan nahi badugu horrela, eta gainera solidarioa da, elkartasuna adierazten duena. Da ikasle bat, kapasa dena bere burua autogestionatzeko, eta ikusten duenean, besteak behar duela zerbait, berak eskaini alduena, ematen dio. Baina ez lider positiboa, ez dakit. Ni ez naiz eroso sentitzen. Orduan, ikaslegoaren edo pedagogianen arlo horretan,
utziko nioke alik eta gehien erabiltzeari kontzeptu hori, ez? Los líderes del futuro, gauza horiek, zait gustatzen. Iruditzen zait oso unibertsitate pribatuetako asko erabili dutela, orduan ja guretzatez. Bale, gero, irakasleen kasuan, irakasle liderrarena ere ez nau eroso sentitzen, bale? Baina nahi ditut irakasle autonomoak. Eta honetan, agian gauza deserosoak edo polemikoak esango ditut, baina zoritzarrez, esango dut zoritzarrez, hau gogorra izan da niretzat gestionatzeko, zuzendaritza taldeko partea eman ditudan azkenengo urteak, zabaldu didate honetan nahiko zalantza. Ze mailara arten irakasle autonomoak garen. Lehen ustut gorka izan dela, aipatu duela pizka bat ze irakasle eredu izan nahi dugun, niri gainera berrikuntzen gaiarekin oso pertinente iruditzen zaitau, ze ez dakit zuentzat, baina nire sentsazioa da, gela barruan gutxi gora berazuk nahi duzuna egitea erreza da. Zure irizpide propioa jartzea gutxi gora bera, esaten dut. Segia da, burokratizazioak, mila gauzak, komplikatu dituztela gauzak, baina nik jartzea nire irizpidea eta esatea, bale, hezkuntza delegaritzak esaten dit hau, testu liburuak esaten dit hau, eta nire irizpide propioak esaten dit hau. Bueno, hemendik zer egingo dut, ez? Hori, nahiz eta esaten diaten talde kooperatiboak direla ez daki zer, ni klase magistralaren presentzia iruditzen bazait dela gauza bat beharrezkoa lehen aipatu diren arrazoi batzuengatik, erabiltzea neurri batean eta gero ez dakit. Orduan, uste dut honetan bai behar dugula autokritika bizkat behar bat, ze aurkitu ditut irakasle batzuk, gehiengoa, ez dakit, baina batzuk, osea, nahiko, zuzendaritza taldeetan arazo guztien erantzuna bilatu nahi dutenak. Eta horrek eman dit zer pentsatu batzuetan. Autonomia falta desobedientzia egiteko, esaten dudana, desobedientzia kolektiboa, ikastaro hau antolatzea bera, ariketa bat izan daiteke, alditu gaitezen, guazen, edo antolatzeko ikastetxetan gune batzuk hausnarketarako, edo antolatzeko gune antolatuak gauza batzuk ez betetzeko, edo desobedientzia modu autonomoagoan, esaten dudana. Niri esaten dirate, hau egin behar dela talde kooperatibazteak edo dekretuak esaten du ez daki zer, baina nik dekretutik hartuko dut parte hau. Eta esan behar dut, hemen norbaitek badu, ni dekretua idazten parte hartu nuela, tokatu zitzaidala, osea, baina landabe argi dut ez dudala guztia nahi. Orduan, hori, bai. Eta gero, beste arlo batzu askotatik, irakasleak, klaustroak, berak, zer dira, erakusten du klaustroak zer dira. Eztabaida organo bat, dira erabakitze organo bat, uste dut funtzionalak ez direla, ez bata, ez besterako, zer dira, ze behar ditugu erabakitze organoak, behar ditugu eztabaida organoak. Eta gero, azkenengo 5 minututan joango naiz, garrantzi gehien eman nahi nionera, dela, garrantzi gehien edo ez, baina momentu honetan gehien mugitzen haueran, dela ikastetzen edo hezkuntza proiektuen lidergotza. Eta hemen hartuko dut, Juliak esan duena pringauaren kontzeptua. Hori esan du, irakasle batzuk dituenak, ez dakit zehatzelan esan duen, baina asko gustatu zait, ardura guztiak ditu, baina botererik ez du. Eta zuzendaritza taldeetan uste dut bi hitzaldi emango nituzkela, mundu ideala eta zer egin daiteken daukagunarekin. Ze iruditzen zait, egoera nahiko gogorra dela. Oso gogorra da zuzendaritzea egoera orokorrean eta aipatuko dut orain zergatik. Hori, oso gutxi uste dut gainera borrokatzen ari dela, ez dut entitate handia esaio ematen inongo eztabaidetan, irakasle gelan, sindikatuen borrokan, eta ikusi ditut zuzendaritzetan, eta esaten dut, nago hitz egiten neketik, ez dakizer, eta
dramatikoak jartzen naiz, ez da hain dramatiko agian izan behar, baina ez da egoera bat ere erreza, ez da kudeaketa bat ere erreza eta lan egoera eta beste egoera batzuk. Eta ere, uste dut, abiatzen garela oso toki komplikatutik. Bat, nik ez dut uste inor behartzera eseri izatera dela teknikarik onena, osea, norbait behartzea zuzendaritza talde bateko kide izateka, baina dagoena da. Osea, horrela gabiltza. Oso badakigu arazo handi bat dela, bigarren hezkuntzan uste dut batez ere, ez dela jende aurkezten, behartuta daudela jende asko, eta dagoen heinean, orduan zer da justuena. Ze, klaro, inork ez du izan nahi, jende asko jubilatzen da izan barik, beste batzuk jan behar dute oso baldintza okerretan daudenean, nire ikastetxean gertatu da hori, pertsona gazteena, aurdun zegoen, tututu, baina ze beste guztiak esan zuten, jo boi daki, hori teknika hori eskapatzen naiz, eta orduan sistema rotatorio sistematizatu batzuk bilatu behar ditugun, ez da ideala, nik argi dut, baina, klaro, zer daukagu, abiatzen gara oso egoera txarretik. Nor balio du horretarako, galdera zabaltzen dut, zesaten da, nik ez dut balio, nor balio du horretarako. Zu batean irakaslea zinen, eta hurrengo egunean zaude egiten gauza batzuk deitzen direnak LSTP, suposatzen dutenak 100 personen lanpostuak baldintzatzea, zaude kudeatzen ez dakitzelan deitu behar zaion, ente bat 1000 persona kudeatu behar dituzunak, 600 ikasle, 1 irakasle, zakizen bat, nor balio du. Zer da jendea hobea zuzendaritza baterako, konpromisoa erakusten duelako edo gaitasun konkretu batzuk dituelako, eta gaitasunak badira, zeintzuk dira gaitasun horiek, ez dakit. Lehen uste nuen, orain ez daukat ideiarik egon eta gero. Zer gertatzen da? Orduan, konpromisoa daukana jartzen da hil arte, egoera oso muturrekoak ematen dira. Edo adibidez getxon badaukagu kaso bat, zuzendari bat 18 urte daramana zuzendari, hori ere niretzat ez da eredua. Osea, gestore bat bihurtu da, burokrata bat, eta ez da eredua ere. Gero, egiten dira, hierarkia faltsuak sortzen dira. Sortzen da, hierarkia faltsua bat, hor faltsu asko, zuzendaritzarekin, lehenengoa da, bapatean, zure lankide dena jendeak ikusten duela hierarkia batean. Eta ez da errealitate bat. Zuzendaritzek oso botere eragin mugatua dutela dan nire iritzia. Oso, bere lankideekiko eta gorakiko nite kuento. Baina batez ere hierarkia horretan faltsua da, ze gainera gertatzen da dago nolabait. Irakaslea, zuzendaritza taldea, jarriko dut gainean, baina da hor nolabait, eta bapatean urrengo eskaloia hierarkian dago ziberespazioan. Dala ikuskaritza. Eta dago ziberespazioan. Eta hemen ez dakit ikuskaririk dagoen hemen, ez dute inorren respetu falta, baina gertatzen zait poliziarekin bezala. Inoiz ez dut orain arte, eta badakit egon direla esperientzia honak, esperientzia hon bat izan, orduan ez daukat konfiantzarik. Ez dut esaten ez danik egongo, baina uste dut hau dela meloi bat zabaldu behar dena, ez da hemen momentua, baina eragiten duena asko, lidergotza horretan, sortzen da hierarkia faltsu bat, eta pertsona horiek bai dituzte beste lan baldintza batzuk, beste uste dugu, ez dago ondo, baina hori esaten da, baina ez dago konexio real bat. Eta uste dut lidergoarekin zer ikusi handia duela. Eta gero, zeintzuk dira zuzendaritza talde baten funtzioak. Hori ere ez dago argi definituta, bai dago dekretu bat, zuzentarau bat, ikasturte hasieran, hor sartu daiteke edo zer gauza, zer da nire esperientzian gestio emozionala, itxela, ikaragarria, etengabea, irakasleena, ikasleena, familiena, zaude denbora guztian zara kanal bat, emozioak gestionatzen ari zara, irakasleak haserretuta daudelako berrikuntza hoiekin, adibidez, edo zaude gestionatzen emozioak denbora guztian, administratibo lan itxela, nire amak honekin flipatzen du, adibidez, betiko esaten dio, no ama, eske ezin nahi joan zure, edo, mesedez lagunduko dira zure alabarekin, eske egin behar dut, pues hori, LSTP-a, zer da hori, no, ama, pues da Excel bat, txartzen duzuna 1000 datu, eta esaten di, baina hori segatik ez du egiten beste norbaitek, ez? Administratibo bat, zizuk hori ez daki, gaineran,
badakineko teknofoboa naizela. Antolakuntza ingenieritza, ikasketak daude horretarako, maiatza, ekaina eta uztailean, zuda batean hori, zaude, ez dakit hori dan, enpresa zientzietan ez dakit non ikasten den hori, filosofian ez, masterrean bebaz, eta da, super zaila, kudeatu behar dituzu 1000 faktore hor, kesi taldeak, opurua eman dizkizuten baliabideak, behar bereziak, bai. Daukat minutu bat oraindik. Ekonomista zara, organizador de eventos, oza, daude pila bat funtzio, daudela hor, eta zer, ez? Eta gero, beste abia puntu txarra da, gure lidergo kultura, erabat patriarkala eta pobrea dela. Orduan, ja ere, abiatzen gara hortik, oso kultura txarra dugu. Goitik behera delegazionista, era akritikoa, desatxikipenekoa, oso kultura delegazionista dugu, jarri zara zu lidergo tori, ez? Oso hierarkikoa hor dugu, ez dugu lertzen ez, eske gure lankide, eske da berdin, igual gure mintegian zegoena da, osea, ez dakit. Orduan, hau kontuan izan da, galderak zabalduko ditut amaitzeko, ez ditut erantzunak. Espezializazioa, profesionalizazioa, niretzat hori orain dela 5 urte astakeri bat zen. Osea, hori, ikastetxe pribatuen edo unibertsitate pribatuen kontu bat iruditzen zitzaidan orain, zalantzak sortu zaizkit. Baina kontuz, hemen privatizazioa eman daiteke, edo sasi privatizazioa, gertatu daiteke entzun dut eta ezin dut konfirmatu, baina norbaiteke esan zidan bai berrikuntza master bat atera duela Euskal Unibertsitate pribatu batek, hemen ere kontuz, haber unibertsitate pribatuek ateratzen dituzten honen inguruko masterrak, eta hori ez litzateke etikoki oso zuzena nire ustez. Behartu alda, norbait zuzendaritza baten egotea, eta kontrakoa, norbait jubilatu daiteke zuzendaritza talde batetik pasatu barik, sistema jarraitzen badu horrela, gaitasun batzuk behar dira edo gaitasunak entrenatu aldira, esan duten bezala hemen, formakuntza batzuk eskenik, zeintzuk dira gaitasun horiek. Hortik pasatzen ez dena nola ordaindu behar du, ni ez naiz pasatuko hor, baina beste ardura batzuk hartuko ditut. Edo nolakoa da adibidez eredu feminista eskidetzaile bat zuzendaritzan. Zuzendaritza ikasle irakasle harremana zein izan behar da. Hau galdera oso pertinente iruditzen zait, gure kasuan askok leporatzen digute, eske irakaslei zabaltzen diezue atea superanin eta ikasle iez. Osa, eta irakasle iez hori entzun dut, gero ikasle kontrako esaten digute, noski. Ze zuzendaritza taldeek eta OMR-ek edo gurasoek ze funtzio izan behar dut ere horretan, eta zein ez. Uztailean lehen 15 egunetan lan egin beharko genuke denok pizka bat, zuzendaritza talde gutxiago lan egiteko, adibidez, edo ez izateko hain ezberdina, lankarga, polemiko hau ere, baina lehenbide heziketan egiten da, leku askotan lan egiten da. Zuzendaritza baldintzen dekretua aldatu behar da, zer da zuzendaritza talde bat zaintzea, entzun zaitut esaten, eta ostras, niretzat, zuzendaritzako kide beste zuzendaritza batzuen kide askorekin hitz egin dut eta abandono sentsazio hori aurkitu dut beste askorengan, ez? Izan behar dute zuzendaritzek boterea irakasleen jardunean esku hartzeko? Edo ez? Karo, proiektu pedagogikoak lideratzea hitz egiten ari gara, baina eski irakasle batek ez badu nahi, nik esaten badut ordenagailuak fuera eta baldin baditut digitalizale batzuk, zer gertatzen da? Beste herrialde batzuetan ereduak, non zuzendaritzek definitzen dute ze irakasle interesatzen zaidan, gehiago inkluso publikoetan, udalekin batera batzuetan, beste galdera bat, inteligentzia artifiziala eta zuzendaritza taldeak, ere hor zer harreman egon daiteke hor, ez dakit. Galdera bateria batekin amaitu nahi izan dut, esan dudan bezala, momentu honetan, izan azken urtetako esperientziagatik, sortu zaizkidalako galdera gehiago erantzunak baino, eta lehen ziurtzat nituen gauza batzuk, inkluso, hori ez, espezializazioa edo zuzendaritzen profesionalizazio hori iruditzen zitzaidan gauza bat oso arrotza, ez aitain arrotza iruditzen, naiz eta ere ez naiz erabat aldekoa. Orduan hori. Amaitu galderekin, gero solasaldia sortzeko. Arratsalde on. Bai, mesedez.
gaur ari naiz izaten kriston sortea, oso entretenidoa egon naiz bai goizeko mailan eta bai orain, niri ez tokatu zuzendaritzan egotea. Bueno, orain arte ez nintzen finkoa, orduan mugitzen joan naizenez, zorionez. Eta gero beste batzutan, oso ondo hartzen dugan rol terrorista, gero ez dira fiatzen irekin. Orduan Maitane, oso entretenitu naiz, eta Iñakirekin ere, zezuke azaldu duzu, hain zuzen ere, zinden zure lana, ez? Dekretu honen arabera, niri eskatzen dit, zuzendariak, ala eta hola, formatzea, ala eta holakoak izatea eskatzen ditualako dekretuak, eta oso ez dugunez ezagutzen askotan, guai. Izango naiz pizkat maltzurra, baina ez da pertsonala, da nire rola, gaur. Egingo dut arkeologia pizka bat, eta horretarako historialari naizen enean, egingo dut iturri idatzien analisi bat, joko dut iturrietara, eta berze ze kontatzen didaten. Aurreko hilabetean, Euskal Eskola Publikoa eraldatzeko lehenengo plan estrategikoa aurkeztu zuen Begoña Pedrosa hezkuntza sailburuak. Zer da? Sailburuaren hitzetan, dokumentu bizi bat, dokumentu ireki bat, dokumentu aktibo bat, ez da preskriptiboa, da orientazioa, da gonbidapen bat. Da ibilbide horri bat, eskola publikoaren garapena bideratzeko eta identitate hori guztia biltzeko. Nik ulertzen dut, norbaitek esaten badu gero eskolan. Hau egin behar dugu agertzen delako plan estrategikoan esango dio eta irekia da, dinamikoa da, aktiboa da, ez dugu zertan bete. Baina, beti zalantza hori dauka dokumento aktiboekin, baina nahi oso modan dago esatea dokumentu guztiak irekioak eta aktiboak direla, nik ere beti jartzen dut programazioan, eta horrela gero kurtsu erdian aldatu aldut. Baina, oso ondo dago, porque hori da ere batzuetan geletara egokitzea. Eta orduan egon naiz gaur, bazten euskan beste gauza batzuk prez, baina gaur goizeko bostetan, haziken naiz berriro hau irakurtzen, eta oso entretenido egon naiz. Dokumentuan jartzen du, eskola publiko eraldatzeko plan estrategikoan lehenengo ardatza dela lidergo pedagogiko partekatua eta nitoma. Lehenengo zatia bakarrik irako behar dut. Zer da lidergoa partekatzea? Dokumentuaren arabera lidergoa partekatzea hauxe da. Zuzendaritza taldeen lidergo pedagogikoa indartzea. Zehatzago, aurrerago azaltzen denez, hori da ikastetxeen barruan kohesioa eta koordinazioa ziurtatuko dituen talde lanaren kultura sustatzea. Nik ulertu dut. Lantalde kultura da zuzendaritza indartzea. Eta hori da aldi berean lidergoa partekatzea. Pizka bat aurrerago oraindik zehazten da zuzendaritzen egitekoa dela proiektu kolektibo zirraragarri bat sustatzea. Hau asko gustatu zait, ze Kataluniako beste formazio batean entzun nuen proiektu zirraragarria. Hori bai, ikasleek ikasteko prozesuan arrakasta izateko helburua duena. Hori, marabila. Beraz, eta hemen jartzen dira nire zalantzan, ikasleek ikasteko prozesua arrakastak egiteko lehen neurria, lehen ardatza da zuzendaritzak indartzea. Niri iruditzen zait, pizka bat kuriosoa. Izan ere, zer da lidergo pedagogikoa eta sortea auki dut ze dokumentuak berak eskaintzen digu definizioa. Zuzendaritza taldeak hezkuntza eraldaketa, hezkuntza komunitatearen beharrei erantzungo dieten proiektu kolektiboen bidez gidatzeko duen gaitasuna. Zuzendaritza taldeen etengabeko prestakuntzan eta ebaluazioan oinarrituta dago. Eta gara aipatzen da dekretua, eta dain zuen zen ere, zure egitekoa. Beraz, gaur hemen egotea, perfecto. Claro, hor nik ikusten dut jauzi bat, ez? Ikasleen hobekuntzarako zuzendaritza indartu. Eta dauka sentsazio bat erdian, dagoela zerbait, ahaztu egiten dena. Ez? Nola da, joder, gela eta irakasleak, osea, ze ikasleen ikaskuntza prozesua gauzatzen da eguneroko gelako interakzioan, bai irakaslearekin, bai ikasleen artean. Baina nire sentsazioa da ez dugula pentsatu behar ahaztu egin zaienik. Irakasleak oso presente baitituzte, batez ere berrikuntzaren zirrara sentitzen ez dutenak. Izan ere, zuk aipatu duzun elkarrizketan, Begoña Pedrosak, egun batzu gero argiari eman ziona, honakoa azaltzen zuen. Berrikuntza egiteak dakarrelako prozesuan batzuetan gora bera asko izatea. Zer gertatzen da? Bere hitzak dira,
erantzun guztiak nahi ditugula. Eta irakasle batzuek erraztasun handiagoa dute ziurgabetasun horretan murgiltzeko, baina beste batzuek ez. Oso legitimoa eta humanoa da. Eta horri aurre egiteko lidergoak behar dira. Irakasle liderrak. Dira bere hitzak zehazki. Hau da, omen daude erantzunak bilatzen dituzten irakasleak, eta hori aurre egiteko behar omen dira irakasle liderrak. Orduan, hemen ari gara sortzen, zuk aipatu duzuna pizkatxo batez, ikasle liderrak eta ez liderrak behazalean, irakasle lider eta ez lider, niri duzen zait pizka bat, arriskutsua. Bueno, baina hemen nik uste dut oso argia dela, kasu honetan pertsonalki Begoña Pedrosaren elkarrizketatik. Lidergoa partekatzeko ideiaren atzean sailburuak ulertzen duen bakarra dela, badaudela zuzendaritza taldea babesten duten irakasleak, eta badaude beste batzuk desagerrarazi beharrekoak. Ez da ari, eztabaidatzeari buruz erabakiak argudiatzeari buruz, edo lehentzu jarri duzu adibide bat, ez? Batzutan arazoak ditu zuzendaritzan, hau aurrera eramateko klaustroan. Karo, helburu bakarra da hori aurrera eramatea. Ez da momentu batean ere kuestionatzen, agian eraman beharreko hori zerbait eztabaidagarria izan daitekeela, zerbait agian eskola horretako klaustroak ez duela ikusten beste lehentasuk batzu daudelako, eta askotan hori da, askotan da, eski legean jarri du, eta aurrera eraman behar da. Baina, karo, batzuetan hori nire ustez mozorrotu egiten da, esan ez bezala, zu oraindik ez zara konturatu alde egon behar duzula. Esaten badia zu legean jartzen duela, esan hori zuzenean, eta egingo dugu legeak esaten du. Ni ez noa normalean 210 autopistatik, baina ez ni jartzen du hori eta nik betetzen dut. Bueno, eta orain noa arkeologia pizka bat egitera, Vale. Egon naiz ikusten beste bideo batzuk, Begoña Pedrosak egin zituena lidergo pedagogikoari buruz hain zuzen ere, eterek konpartitu zizkidanak, agertzen dira Ana Jolontz eta Mikel Martínez Martín, eta hor sufritu nuen pizka bat. Nik uste dut ez dela lidergo pedagogikoaren bidez batzuetan modu batean erabilita bilatzen dela irakasleak nolabait difuminatzea, baizik eta zuzenean planteatzen dute bi pertsona horiek zehazki, pertsona horiek. Irakaslearen ongizatearen kontrako erabaki derrigorrezko bat bezala. Ana Jolontzek esaten zuen, lidergo pedagogikoak apurtu egiten du irakaslearen ongizatearen ikuspegi batetik. Zegoena oinarrituta arlo sozioemozionalean, edo termino ekonomikoen asebetetzearekin, edo alumnoen ratioekin, edo lan baldintzekin. Hori ez omen da irakaslean ongizatea. Eta autore berek azaltzen zuten gauza bat dela zuzendaritzak. Bueno, eta hor jarriko duzu esperientziagatik, ze oso erabaki zailak hartu behar dira askotan eguneratasunean, ze pertsonekin ari zara lanean, ez? Eta esaten zuten gauza bat da empatia izatea eta beste bat errukia. Hau da, entzunaldi oso, baina gasurik ez egin. Vale? Hemen ari gara hitz egiten dilema morales, oso tema interesgarria izan aldela. Baina autoreek ja ondorioa badaukate. Liderrak entzun behar du, baina entzuten duzun guztia ez duzu onartu behar. Liderrak momentu zetatzean autoritatea ezarri behar du. Empatiko, partekatu, eztabaida baldin badago, autoritatea erabili behar du. Partekatuaren zen onartuz gero. Vale. Niri iruditzen zait, hori gertatzen dela, parte hartzea, entzute aktiboa, lidergo partikatu, eta horrelako neohizkuntza pizka bat orguelaia noa iruditzen zait, pizka eta arriskutsua. Bueno, eta orain noa arkeologia egitera. Aspaldiko hilabetetan gero eta gehiago entzun dudanean lidergo pedagogikoaren ideia, etorri zait horrelako oihartzun bat, nik egin nuenekoa irakasle izateko masterrean azken proiektua. Erabiltzen nuelako lidergo pedagogikoa hitza, baina nik ez nuen gogoratzen zuzendaritzarekin lotua zegoenik. Beraz, galdetu nuen. Posible da lidergo pedagogikoaren esanaia aldatu izana, azken 10-15 urteetan? Horregatik, egin dut bilaketa bat, ez bereziki sistematikoa, baina alik eta zintzoena lidergo pedagogikoa terminoaren nolabaiteko arkeologia eginez, hau da. Gaur egungo erabilerara iritsi arte, nola joan den agertzen lidergo pedagogikoa ekoizpen akademikoan.
Masterra egiten ari nintzela, erori nintzelako batez ere ni berrikuntzaren zalditik, zentzuan, lehen esan dudan bezala, pastel osoa jatearen zaldi horretatik. Ni oso pozin egoen, egin nuen pedagogia, pedagogia, 2, karreran. Gero masterrean ere, eta momentu baten esan nuen, nik uste dut hemen dagoela, utxune bat ikusten dut. Zergatik. Hasi nintzen, irakurtzen nituen dokumentuen atzean, ea nolabaiteko ekoizpen zientifikorik zegoen. Ea zeuden, esaten zutenean eskoletan hau eta hau egin behar dela, atzean, benetako eskoletako kasuak, esan nuen, ze interesgarria, ze atzera eta atzera joko dut bibliografian, iritsi arte eskola horietako kasuetara. Baina atzera eta atzera egin nuenean ez nuen ezer topatu. Lidergo pedagogikoarekin hori gertatu zait. Orain dela urtebete inklusioa eta idu terminoekin gertatu den gauza bera. Batean, jende guztiak erabiltzen ditu. Eta jende guztiak erabiltzen dituenez, badirudi gauza erabat onartua, frogatua, erabilgarria eta eraginkorra dela. Nik pentsatuko nuke, goizean azaldu dudan bezala, indukzioari inbesteko garrantzia ematen dion eskola berritzaileak, gelako praktiketatik ondorioztatuko zituela gauza bat edo bestea gomendatzea. Baina normalean alderantzizkoa gertatzen da. Modu deduktibo batean, ideia berri bat agertzen da, eta ondoren, ideia hori praktikara eraman behar dela, erabakitzen da. Hain zuzen ere, ideia berez ona delako. Ikasketa diseinu unibertsalari buruz irakurtzen ari nintzela, ez dut topatu zita zehatza, horri bi naiz ordenagailuan eta ez dakit non apuntatu nuen, baina horrelako zerbait zen. Idu delakoak inklusioa du oinarri. Izan ere, jada 2010ean esan zuen X autoreak hezkuntzaren oinarrian inklusioa egon bar zuela. Beraz, horrelako gurpiltzoro bat da. Erabakitzen da inklusioa egon bar dela eta orduan praktika inklusiboak egin bar direla. Erabakitzen da lidergoa egon bar duela eta orduan lidergoa praktikara eraman behar dela. Zer gertatzen da beraz, lidergo pedagogikoarekin? 2000ko hamarkadan ohikoa bihurtzen hasten da terminoa. Baina irakasleari buruz hitz egiteko. Esaterako, 2005ko artikulu zabal batek, más o menos egiten duena garaia hartan idazten zenaren laburpen moduko bat, deitzen da, lidergo pedagogikoa, irakasle arrakastatsua izatearen artea. Nire iritziz izenburu horretan, niri asko gustatzen zaidan irakaslearen ikuspegia dago oraindik, hein txiki batean, artisauarena, ez? Nik nire eguneroko lana horrela imaginatzen dut. Gure ikasleekin dugun harremana, artisau batek bere produktuekin duenaren antzekoa delako, ez? Mimoz zaindua, pertsonala, egunerokoa, prozesuaren hasieratik bukaerara elkarrekin doana. Niri iruditzen zain nahikoa metafora erabilgarria. Artikulara itzuliz, bertan Alexander Ortiz Ruiz Okaina autoreak azaltzen du nola lidergoaren ideia administrazioan eta erakundeen analizitik hartutakoa den, zuk egin zuzenera aipatu duzuna, ez? Lehengo kanpotik beste alor batzuetakotik hartutakoa dela kasu honetan. Eta erakunde bateko liderren garrantzia aztertua izan dela, talde batek helburu zehatz batzuk lortzeko. Gelara eraman da, oraindik gaude 2005ean, autoreak azaltzen du irakaslea berez eta autoritatea dela. Hezkuntza sistemak ematen diolako, hori badakigu momentu honetan pixka bat zalantzan badagoela. Eta bestetik, lider pedagogikoak, eta ari da hitz egiten irakaslei buruz, lortzen duela ikasleen partetik halako miresmen bat, autoritate moral moduko bat. Hau da, irakasleak dioena, autoritate delako bakarrik egin beharrean, nolabait, iristen dira sinistera irakasle horrek erabakitzen dituen gauzak, onuragarriak direla beraien ikasketa prozesurako. Hora saltzen dute lider pedagogikoaren terminoaren erabilera hezkuntzara ekarrita 2005ean. Eta gogoratzen dut nik ere, halako zerbait ulertu nuela, 2010ko hamarkadan, baina ez nekien ordurako maila akademikoan jada terminoa eraldatzen hasi zela. Eta paradoxikoena dena, hizkuntzari aplikatu zenean, lidergoa gelako dinamikari buruz ari bazen, denborarekin berriro bere jatorrira itzuli da. Erakundeen analizira, biztan da, hezkuntzaren helburuak beharrean nolabait enpresa bateko hierarkiaren beharrak erreproduzitzera. Aldaketa hori literatura anglosajoian ikusten da. 2001ean oraindik irakasleari lotuta agertzen zen. Adibidez, badago artikulu bat oso ezaguna, bere mailan. Hezkuntza profesionalen morala, lana osebetetzea eta motivazioa sakonago aztertzea, lidergoaren dimentsioa berriro aztertzea. Ari da hitz egiten oraindik irakaslei buruz 2001ean.
2003an jada zuzendaritzei lotuta, identifikatu dut lehen aldiz lidergoa eta hezkuntzaren arteko harremana. Baita ere noski berrikuntzari lotuta, ez? Momentu horretan 2003an lotzen dituzte lidergoa, zuzendaritza eta berrikuntza. Urte hartakoa da zuzendarien lidergoa eta eskolaren berrikuntza, izeneko artikulua jarraian hartuko dudana adibide bezala. Eta adibide horri begira, 2004an argitaratu zen beste artikulu baten izenburua aipatu nahiko nuke. Hau da izenburua, zuzendariek lidergoari, irakasteari eta ikasteari buruz baloratzen dutena ulertzen hurbilketa filosofikoa. Hemen ere filosofia sari dira. Eta bukatzen noa honekin. Hortxe dago gakoa. Lidergoa, pedagogia eta filosofia nastu, nire uste sustartu beharrean pizkat naste borraste bat eskaintzen denean. Orduan, usten bai diote adituek termino akademikoak erabiltzeari, gelako lana aztertzeari, emaitzak begiratzeari, praktika honak identifikatzeari, eta sartzen dira horrelako diskurso mesianiko errepikakor baten buklean. Irakurriko dizkizuet, 2003ko artikulu horretan, aipatzen ziren gauza, gainera goizean Julia, ezta? Ez nago oker. Juliak aipatu duen taula, eskaintzen dute beste taula bat. Kasu honetan zen eskola erreforma eta eskola berrikuntza. Erreforma, berrikuntza. Bale. Eta hor, topatzen ditugu, 22 urte geroago, perfecto. Begoña Perdosak errepikatzen dituen zenbait niretzako topikoa direna, bererentzako lanerako lemak. Vale. 2003 eskolaren berrikuntza prozesu bat da. Ez da epe zehatz batera mugatu behar. Norberaren eta erakundearen garapenari lotuta dago. Norbanakoa balioesten du. Etikak gidatzen du, komponente espirituala du, porrotetatik ikasten du. Jarraia da, hausnarketa kritikoan oinarritua, eta abar luze bat. Hau da, azken hamarkadetan, bestera batera esan da, hezkuntza lidergoa terminoa askatu eginda hezkuntzako sistemaren analizirako termino izaeratik, hau da, irakaslea ulertzeko beste modu batetik, frogatu beharreko hipotesi bat izatetik, eta bihurtu da ideia huts bat, nire ustez. Ondoren hezkuntza sistemari ezarri egiten zaiona, aipatutako argitalpen isuriaren bidez, azken urteetan bai dira, Barunek hasieran aipatu duen bezala, gero eta argitalpen gehiago, esanez, lidergoa eskolan ezarri behar dela. Bale, beraz, akademiko eta zuzendari talde batek jada, 2003an, taula batean jarritako topikoak, errepikatu besterik ez direla egiten iruditzen zait. Lidergo pedagogikoaren ideia, misio moral bati lotu diote eta praktikan autoritatearen esana betetzera bideratuta besterik ez da ulertzen kasu askotan. Beharrezkoa dugu beraz, lidergo pedagogikoa nire ustez, erabiliko badugu, hasieran hezkuntzari lotu zen bezala, askoz ere interesgarriagoa zela gogoratzea. Irakaslearen egunerokotasunari buruz, ikasleen irakaskuntza prozesuan ikasleak izan dezakeen rol motibatzaileari buruz ari delako beste gauza askoren artean. Eta hori zen gutxi gora bera nire ekarpena.